lagunok, Martin Bertso naiz, Martin Bert lagunentzat, Martin Bertso! Martin Bertso! Martin Bert lagunentzat! Badakizue kulturarekin lotutako gaiak gustuko haitu bada. Eta kulturarekin harreman esto dute Olentzerok eta Mari Domingik. Beraiek etortzen dira urtero gabonetan, aurrei, ilusioa eta zoriona oparitzera. Baita, eta gaztaina jatera. Eta geogabian gaztain puzkerra dia errenak. Bueno, badakizue, gutunak eta marrazkiak eta bidali lehen bailen, Eta bideoak, eta argazkiak ere bai, Aizue begiren nik hau prestatu du. Zondo? Eta nik hau, ni nahi. Ba, nik orain ditzen duten zer egin, baina gutuna erotiko dizuet, Vale. Beno lagunok, badakizuen nora bidali, ez da? irrienlagunak.com